honetan Larraulen bildu da. Azaldi guztu ez zera bertan egin duzuena, edo ze asmo duzu bertan? Asmoa izan zen Euskal Herriko batukada feministak biltzea, eta egin ditugu bi tailerrak Madrileko jendearekin, etorri ziren formakuntza egiteko, Asaba taldekoak dira, eta gero egin genuen beste tailertxo bat, zerbait txikia prestatzeko, eta atera ginen atzo kalera, minutu batzuk, eta hemen Larraulen, eta oso gustora egon ginen. Kurioso. Eta ideia nondi sortu zen guztiak biltzekoa? Gu azken 3 urtetan gabiltza Euskal Herrin klasek ematen, batukada feminista klasek ematen herri ezberdinetan, orduan ikuste genuen bazala momentu bat danok elkartzeko, eta beste modu baten, beti normalen kaleako juntatzea, egia Euskal Herriko batukada sare bat osatzen, eta normalen juntatzea kaleko ekintzetako. Orduan nahi genuen nolako topaketa baten elkarrekin pixkat. Konpartitzeko, pare bat egun, tailerrak, eztabaida egin genuen atzo, eta hitz egiteko pixkat. Zenba lekutatik eta zenba pertsona inguru? 40 pertsona, eta zenbat leku, Oñatitik etorri dira, Ondarrutik, Andrabanda, etorri da bi neskak, eta gero Donostiatik, Zarautzik ere beste bat, Abadiño, Tolosa, Andoain, Gasteiztik orduan Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabako Durango ere igual 10-11 talde, edo hola? Agian Ari zarete pixkanaka zabaltzen batukada feminista honen indarra edo? Nik uste jendea enteratu ala, engantzatzea ala, eta eskatzen nahi zaizkio toki ezberdinetatik. Urten ikastaro berria ditugu, toki berritan, Hernanin, Pasaian, Arabatik eskatu dugu ere Orduan nik uste dela zabaltzen, da gure asmoare sareakin da Euskal Herria oson ritmo hauek, eta batiz bat hori, batukada feminista izanik, feminismoa kaleatea, anborren bitartez, behar da nahinez, Eta momentu honetan, tailer bat egingo diozue, zeri buruzko tailerra? Ez dakit zer ritmoa izango dan? Beraiek, Madrilgo irakasle batzu dira eta erritmo afro-brasildarrak, pixkan nahazten dute. Atzo egin genuen funky bat, eta gaur beste ritmo ezberdin bat, ez dakigu oso ondo ze ritmo da. Sorpresa.